Utergako Joan Beriainen Tratado de cómo se ha de oír misa, edo tratatzen da nola entzun behar den mesa, liburuaren edizio faksimila atera da. 400 urte direlako lehenbiziko aldiz argitatu zela, ezta? 1921 atera zen, orduan orain 400 urte dira. Eta hori dela eta nik neronek egin dute hitzaurrea, ez? Eta hor, pixka bat Joan Beriainen biziaz, nongoa zen, non egon zen apez, ze arazo izan zituen, osasunez ez zebilela oso ongi normalean, eta pixka bere biziaren gora bera gugitzen ditut, ez nik neronek egindako ikerketan oinarrituta, alderdi hori ukitu zuelako, baina bai aurreko autore, Jimenok eta Legardak eta beste batzuk egindako lanean oinarrituta. Eta gero, autorea berak esaten baitu, darabilen euskera Iruñekoa dela, orduan saiatu naiz pixka bat ala den edo ez den ikusten. Hori oso gai polemiko ez dakit, baina interesgarria da. Iruñeko gauza gutxi ditugulako. Amendu zen olerki bat badugu, gero 1802ko General Frantsesaren bandoa eta horrela, baina ez dakigu ongi hemengo euskera nolakoa zen, ezta? Eta honek erraten du Iruñeko euskera idazten duela, hori bai 1921an, orduan urte franko pasatu dira. Eta hor saiatzen naiz, pixkat ala den edo ez den ikusten, ezta? Eta, erraten duena da, garai hartan Monteanok eta azpimarratu duten bezala, eskriba hauek, notarioek eta holakoek, funtzionarioek hemen Iruñean pasatu behar zituztela izen bat urte ofizioa ikasteko, batez eskriba hauek eta holakoek, ez? Eta orduan, bazela, holako hizkera estandar bat, idazten etzena normalean, baina horiek ezagutzen zutena. Gero herritara joaten ziren, euskaraz funtzionatzen zuten, baina hemen iduridu bazela holako zerbait. Eta hori nik garbi xamar ikusi dut artxibategietan, toponimo, onimo, oikonimo bila izenean, zaila egiten da alde edo diferentzia dialektala garrapatzea. Bakigu bazirela, baina iduridu eskriba horiek euskal etxen izenak eta aipatzen joztenean, bazutela holako kode estandar bat, koine bat, ezta? Eta orduan erraten duena da, hemengo hizkera, Beriainek darabilena, hori bera izan daitekeela, ez? Garai hartan zegoen koine moduko hori.